Zer da zuretzako ilustrazio bat? Egia zen, batzuk pentsatzen du marrazki badala, baina ez da... Parekotasuna badaka, baina ez da berdina, ez da? Bai, izan ere, marrazki bat ilustrazioa izan daiteke. Baina ilustrazio danak ez dira marrazkiak. Ez dute zertan izan behar. Lotuta pixkat argira ekartzeko ideia horrekin, niretzako ilustrazio bat komunikazio tresna da. Orduan, niretzako ilustrazio bat izan behar da komunikazio intentzio batekin egindako irudi bat. Norbaiti zehose barneratzeko, zehose barroa sartzeko, ez da? Hori da. Irudi hori marrazki bat izan daiteke, argazki bidez komunikatu daiteke, collage bidez, pintura bidez bai egin daiteke, ez? Eta orduan, zu pentsa, ilustrazio kontuak, komunikazio kontuak, Erdi Aroan egiten ziren manuskritoetan zeuden miniaturetan basatu egon daitekela. Miniatura horiek iluminazioak deitzen zizkieten, eta horren intentzioa zen, analfabeto maila handia zegoen sozietatean, mezuak eta istorioak dene iristeko, ez da? Hori da, komunikatzea. Orduan, niretzako funtzio hori betetzen duen irudi bat da, ilustrazioa. Nire lan pertsonaletan normalki niretzat garrantzitsuak diren gaiak lantzen ditut, ez? Eta niri pertsona bisexual eta ez binario bezala, ni queer komunitatean asko mugitzen naiz. Beraz, horrelako komunikazioak egiten saiatzen naiz. Baita dakat feminismo puntu oso forte bat nire lanetan. Eta, horrelako gaiak lantzen ditut, bai sostenibilitatea eta horrelako, badakizu. Bai, gaur egunain garrantzitsua dian gauza horiek, hori da, zuretzat garrantzitsuak direna, komunikatzeko almena balin badakazu zergatik ez egin.